Bezarkada estuaren ondoren eta aginte makila eskuan zuela, Aitor Estebanek afiliazio osoaren konfiantza eskertu du eta Euskadi Buru Batzarreko presidente gisa egindako lehen hitzetan Euskadi eraikitzeko 3 oinarri jarri ditu. Batasuna, eredugarritasuna eta paltasuna gizartearen zerbitzura, gure aberriaren zerbitzura beti. Jeltzaleen Batzar Nagusiko amaiera ekitaldira joan diren 2000 lagunentzat txiki geratu den atano 3. Estebanek etorkizuna orain dela adierazi du eta emakume eta gazteei dei egin die bide hau euren esku dagoela adieraziz. Euskararen aldeko aldarria ere egin du. Gure aberastasunik handiena da. Eta alderdi honek ura gordeko dugula eta bizitzako eramu eta erregistro guztietara eramango dugula zin egiten du. Afiliatu eta jarraitzaileek aho batez eman diote babesa zuzendaritza berriari eta eskerrona adierazi Ortuzarrek 17 urte hauetan egindako lanari. Bertxotan eta oinarrietatik lanean jarraitzeko konpromisoarekin egindu agurra Andoni Ortuzarrek. Inork ez beza inoiz ahaztu, batasuna da indarra. Gora Euskadi askatuta!